bere atzean, gure atzean, hain zuzen ere Loiolako kuartelak baitauzkagu, behin eta berriro eta aho batez hiriak berreskuratzea eskatzen duen gunea. Horretan jardungera, legealdi guzti honetan zehar, Madrilen Eusko Alderdi Jeltzaleak daukan taldearekin lanean, gobernu batekin zein besterekin, horretan guretzako ez dago ezberdintasun handiegirik, helburua denean gure herriarentzat eta gure hiriarentzat onena lortzea. ¿Quién aparte del Partido Nacionalista Vasco ha incluido en su programa y en su constante, en el hacer, en el Congreso y en el Senado, que estos terrenos se recuperen para la ciudad? Partido Nacionalista Vasco puede serlo y va a serlo.